hor di, gure orduan, batetik, proximidadein gati, baina baita, jakin behar da, nola defenatu eta zerbeti defenatu. Eta bueno, nik hemen zaudeten tabernari, ez dizuen txako joan desberdintzen da, ardo bat edo este, baina zuen puntu bat izue, badarrela tabernari esko, gaur egun hartzen dutela Rioja bat, eta inkluso pentsatuta agian, euskal ardo bat hartzen nahi diela, ba, irakuntzen dutela eto izenak, nikuet, bezala, muga bezala dut, ezkenean, eman eskaintzen nahi diena ardoak, bai, euskalunak izango ziren, bere, bueno, hasi zirenak, bodega horret, ino indala egun da gaur eta barut, du berro urte, baina gaur egun bodega horiek ez dara Euskalik, ez dara gure komunidade barruan, eta ardo horiek eskaintzen dira, askotan, pentsatuta, emengo dira, baina, oso inteligentak dira eta...